Guretik politiki eta periodikoak eta horretanok, dana. Da, erderaz, entzuten gaitkoen gori berbetan, ekin egin edertan jendo zuetan. Zanda, bueno, zuk aipatu duzunez, horrelan zure, zure naite politiko esan edo politika gustatzen jakon edo? Bre, jati bine bezo. Kontatuko zua burua zein zan bere pentsakizun politiko edo? Ba, hor duen bizketjarra. Bizketjarra. Eta hor duen berak bizkaitarrekin batzarrak eta eukitea bazan edo elkartzen zan edo? Batzok irazio guztietan zertzen zan da. Ah, bai. Azte azkenetan, batzok ire, zarratu eta domekia, esan faltetan. Nungo batzok ire? Durangora. Durangoko batzok ire.